Bueno, orduan, egingo dugu praken retopoa. Vale, erraza da, Hemenin gauzarik importantena prakan da argi izatea edge loop importantena. Dala, new active hemen. Dala parte hau, bai? Parte hau izan behar da, egingo lehenengo arrakalak, simurrak retopologizatu barik, zuek ulertzeko kontzeptu orokorra, eta gero egingo y esto. ¿Y esto? ¿Qué hostias? Bueno, vale. Gauza da, hemen behar dugula, erastun bat, buelta ematen dauela hemendikan. Eta nik gomendatzen dizuet, 8 aldeko erastuna egitea. 8 edo, a ver, zenbat ditugun, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8, joder, perfecto. Vale. 8 edo, 16, olako zeo zer, 12, igual. Alba dozue, que tampoco es... Vale, orduan, behar dozue hau. Da, forma hau izan behar da, como cuando te pones un arnés. O sea, bakizue. Olako zeo zer. Mierda. Bai, behar dozue hau. Hau da importantena. Behin daukazuela hau, beste guztia, erraza hau egiten da. Zelan doa beste guztia? Ba, litzateke. Erdira, olantzi. Sortzen da, koño, sortzen da polo bat hemen, bale? Egin behar duzu hor erdira, hau erdira, bale? Hau erdira bebai. Bueno, parte hau ezberdin egingo du. Eta hemen hasiko gara, hau olantxe jartzen. Bale? Arnesa izan behar du, eta gero parte hau izango da, gorantza, jungo dana, olantxe ja, karratu normaletan. Bai, oza, edge loopa, en plan erastun bat, buelta ematen, hemen tripari, ez? Bai? Hemen, horrela. Eperdia pizkat misterio ezberdina da, ze hemen lortu behar duguna da, eperdiaren forma mantentzea pizkatxu bat, orduan beste polo bat sortuko zaigu hemen. Claro, hau batzea honekin es una movida. Orduan, beharko dugu hemen beste mosketa bat. Bai, hau batuko dugu honekin. Eta hau honekin. Eta hau honekin. Baina geratu zaigu pizkat holatxe, bale. Egingo dugu relaz bat, a ber, dana bere tokian badagoen. Ba, ez da ondo. Zergaitik, a ber. Ba, engo no, oza, ez edalako gustaten zer hau. Bi polo hauek ez ezki gustaten. Zegin dut txartu hemen. Ba, nik uste dut hau joan behar dala gorantza. Eta joan behar dala albo batera. Olantxe bai. Orduan, labur bilduz. Vamos a ver, relax bat. Hortxe, hortxe. Hemen dago polo bat, hemen dago beste polo bat, eta hemen daukazu arnesa. Eta beste guztia ja, ondo. Eperdirako behar ditugu mosketa gehiago, Vale, hemen ezain beste, baina eperdian bai. Hauek sakabanatuko ditugu pizkat. Eta behin sakabanatuta daudela, relax egin.
Vale, eta orain berantza. Vale, gure kasuan hemen daukagu esan dugunez, dekoguz marka hauek. A ver. Ez que ez ditut egingo. Paso. Hengo du berantza. Sortzi aldekoa hobeto, porque izango basan, alde gehiagokoa zelan ez duten danein beste behan, ba izango zan infernu bat gero beko parte egitea. Ba, hemen mosketa batzuk. Vale, eta relax. Hemen mosketa hauek izan behar dira horizontalak, vale? Saiatu horizontalak izatea. Bai parte hau, arnesa dagoen partea izango dala pizkatxu bat angelu baten, bai, angelu baten nahi dut parte hau, ze nahi dut aldakaraino igotzea. Aldaka hemen goian dago. Orduan, nahi dut angelu baten egotea, ze hobeto telesduko da. Baina gero, behin angelu hori eginda dagoela, hobeto bekoak horizontalak badira, baitz? Hai, hemen angelua eta goian horizontala. Hemen etzulu pare bat sartzen bai dut, errekuperatuko dut, zer. Bueno. Da, mosketak voy a pasar de... Vale, orduan, beko parte. Kasu honetan egingo duguna da, markatu ondo simurra. Vale. Eta hemen erdian sortuko da hauek batuta horrela sortuko simurra. A ver, que benetan no sé si merece la pena, pero bueno. Ikusten, hor 0 bat egin da. Eta hoia jarraitu esakegu eta beste parteekin lotu. Vale, hemen igual sartu beharko ditugu mosketa gehiago, simurra ondo mantentzeko tokian. Eta hemen gainera ondo etorriko zaigu tolezdura egiteko belaunean. Hor mosketa gehiago izatea, bale? Gauza berbera gertatzen zaigu hemen goian, bale? Justo doblatuko dan partetan, okertuko dan partetan, pues, deformatuko dan partetan, ba hor behar dozue topologia gehiago. Okertzen ari zait forma. Mosketa batu sartuko ditugu hemen. Ahí va.
Ja, ez dakiz gertatuan hemen. Vale, exit, eta jarriko diogu mirrora, eta mirrorari jarriko diogu clipping eta erdira. Vale. Vale. Ba, orduan, izkutatuko dugu zaharra. Eta hau da ja gure situation surface, hortxe. Hau izango da gure praka definitiboa. Hemen tolezdura bai mantendu dugu, baina hemen ez dugu hau landu. Pero bueno, ez dut denborari galdu nahi horrekin. Vale. Orduan, ikusten dut urrengo izango dela kamiseta, ez? Vale. Baino kamiseta egin baino lehenago ingo dut gabardina. Zergaitik, gabardinan definituko dut zenbat mosketa behar ditudan horizontalean. Eta hori jakinda, egin behar ditut mosketa berberak kamisetan. Vale, bestela txarto joango da rigina. Vale, hau da, ikusten baduzue hau, bai, saiatu behar gara, ez lortu behar dugu. Non dago dibujoa? Control tal, captura de pantalla, Krita, o Paint, ¿qué coño? Paint. Pegar. Vale, lortu behar dugu mosketak hemen izatea igualak. Bai, gabardinan eta kamisetan mosketa berberak egotea. Vale, parte hau ere kointziditu behar du, betik. Vale, super importante, vale, chavales, venga. Gehien bat horizontalak dira importantenak. Venga, orduan. Hartuko dut hau honekin doa, gogoratu. Ctrl J. Eta hasiko gara retopoa egiten. Hurrengo bidean.